Etxalde elkarteak kanpaina berri hasi du bokalen egoitza bat erosi eta espekulaziotik behin betiko ateratzeko. Bestalde, udan ireki dute Arbonan biltoki izeneko ostatua trinketeari lotuan lanak egin ondotik. Gazte biarriztar batek hartu du herriari bizia emateko asmoz. Arratsaldeon ikusentzuleok eta musika ere gurean, Baionako kontserbatorioan euskal tradizioari lotutako 3 instrumentu berri sartu baitituzte. Gaita, tabala eta txalaparta. Herri musika ikastetxean sartzeko prozesuan murgilduta daude eta eurekin izan gara. Ongi etorri iparraldaren orenera. Bizitegien gaidorpeari buru egiteko Etxalde elkartea lanean buru belarri, etxe bizitza libretaren ideia berriz zabaltzen du Etxaldek, 20 urtez 1.000 euro emanen lituzketen 300 lagun miatzen dituzte. Hobe da bankuan ezarteko partz, hobe da Etxalden ezaririk, nahi bada diru aluzaz atxiki, eta nahi badu diru hori untsa baliatua izan dadin. Interesa izanen da zerbaiten egitia herriarentako, zerbaiten egitia familiarentako. Eta ordin spekulazione eta ene familian kanporatzetik babesten du. Udazken untan berritzasten duen kanpainarekin Etxalderen helburua zera da 600.000 euro biltzea bokalen den eraikin hau erosteko. Mementuan badugu 150.000 euro bildurik, hurrengira 600.000 horietaik, duela urte bat etzen deuze. Etxalderen helburu nagusia bizitegien gaia osoki menperatzea. Proposatzen duguna da, herritarrek berek xede bat sordezaten, elkibide bat sordezaten, kode zibilek permititzen duen gaiza bat, da frantsez erraiten da le démembrement, eran nahi da jabego hutsa eta gozamenaren behestia. Etxalde elkarteak baditu jadanik 6 apartamendu, 9 garaje eta komertzial egoitza bat, horiek oro Maulen, duela 15 bat urte erosiak, hango maileguak ordaintzen dituzte beti, baina gero etekinarekin bertze etxeak erosten halko dituzte beti ere merkatutik kentzeko eta herritarrek gozamena izan dezaten betiko. Etxekitzen dugu jabego hutsa amankomunean, kooperatiba batetan, eta gozamena norbaitek erosten du eta bizi da bere etxen bezala, bere etxia baliz bezala eta bere etxia da, bere egongia. Eta hori egongia hori ez da merkatura gero joaiten, bere saltzea enkantetan egunko merkatia duen bezala. Gero eta herritar gehiagok bat egiten dute Etxalderekin, jaz 60 ziren orain 100 gehiago erakunde publikoak atik uzkur. Badituzte jadanik eskentzak, estatutik heldu direnak, gehienak, eta pizu handiz heldu dira. Eta orduan haitetxiek horiek mementuan hori jarraikitzen dute. Naiz eta mugak izan, gainerat bizizaleak ez dute kudeantzan parte hartzen. Dena den, denbora laburrean baliteke egoera aldatzea. Kanpotik heldu den sistema hori diruz egina da. Estatuak prestatzen duen diruz eta hola. Eran nahi du, estatuak aldu edo emaiten edo kentzen, edo giber egiten. Ikusten dugu HLM-etan. HLM-ak egin dira, habita loie modere, logement sozio eta hoik. Lehen estatuak laguntzen zituen, berriz oan laguntzen ditu. Ben hauai galtatzen deie, ebai, parte hartzia Frantziako budjetian, hori etzen. Eta hori hasi da duela 6-7 urte. Etxalde, proposamen bat, aterabide bat, bizitegien gaidorpean itxaropen pixka bat emateko, behin betiko. Arbonako herriak ostatu eta animaziogune berria du udazgeroztik, biltoki izenekoa. Jon Tapi biarriztarra, gaztetxean eta elkarten munduan aski ezaguna da, hartzaile berria. Covid hastapenetik etxea zegoen eta herriko etxeak nahi zuten obrak egin. Ostatua eta sokaldea dena berritu dute, eta badu zinez borain gaur egun buru berri bat. Eta joan den urte bukaeran nahi zuten toki hori berriz animatu. Beraz egin dute proiektu dei bat, eta nik pilota zalea, ostatuan maite, besta zalea.
eta ekimenak ere maite dituta utalatzea, beraz hori ikusi dut eta direktuki nire proiektua mutatu dut. Eta hautatu egin zuten bere pozerako, proiektua Arbonan Garazezan. Uztailaren 15etik hartu dugu, beraz kasik 3 hilabete baino pixka bat gehiago. Hasi gira inaugurazio handi batekin eta bazten zinez Arbonako jendeak hemen ostatu bakarra da, 2005 biztan ledira, beraz bazten ala ere nahi bat hori toki horako batu gaitea. Eta jendea urbildu da tope eta bikain. Gero ukandu ditugu Arbonako jaiak, buztuaren astapenean eta bikain pasa da. Eta hor gaur egun ari gira dena instalatzen pixkanaka, kasik prest gira dena ongi, sukaldea ongi dugu. Jatetxe bat gira eguerdiro, asteartetik laro batera eta ostatua gauetan. Baina ostatuaz gain, trinketea ere badu biltokik, kudeatzaile berriaren gusturako. Zinez amets bazen, nire bizian pixkat baztertuz, eta zakit nola egin nik ezin dut erosi trinketarik. Eta zinez bizki kontent, nire kirola pilota da hori segur, eta beraz trinketa batuk aitea bikain. Eta hor duguziak bete ditut edo Arbonarekin edo nire lagunekin. Eta gero bada maila ona Arbonan baitugu txapeldunak zinez. Hemen da junt pilota zaleak dira, eta nik konten naiz, biziki pozik naiz haiekin nire pasaraztea. Eta tokia izanik, animazio ugari proposatzeko asmoa du, Tapik. Urtean zehar egin ditugu ekimen asko, hartu ezan naiz iria animatzeko. Beraz hor badu kanpoan terraza polita bat, kontzertu batzuk egiteko kanpoan, parada badugu, eta barnean ere hemen tipiak, edo trinketaren barnean gauzak egiten ditugu, beraz hori zinez interesgarria da. Gauzak ezberdinak egiten ditugu, adibidez Mikel Goni, Pascual, Lixazo eta Zantza etortzen dira partida bat egitera. Badugu roller disco, trinketan emanen ditugu argiak, musika. Beraz gurik nahi dugu zinez denetarik egin, denentzat, tokia erakusteko eta deneri momentu hon bat pasarazteko. Datozen hilabeteetan gainera, garagarno lokalen ekimena eta euskara mintza praktika egiteko asmoa dute, besteak beste. Gau beltza edo arimen gaua ospatuko da gaur hainbat txokotan. Baionan berriki egin duten bezalaxe, besteak beste Itsasun, Kanbon, Hendaian eta Orroinan ospatuko da arratsuntan. Kraka da, ipuin kontalariak, jantzi eta kriseluen diseinua eta ostean desfilea eta dantzak. Profitatu! Baionako Mogiz Gabel kontserbatorioan, orain arte entzun ez diren doinuak aditzen hasi dira. Sartze honetan, eskaintza zabaldu eta 3 instrumentu berri irakasten ari dira. Gaita, atabala eta txalaparta. Historikoki kontserbatorioan bazen txistua eta xirula eta kantua ere, eta helburua da gaur egun departamendu hori garatzea, eta horretarako emeki sartuko ditugu musika tresna desberdinak hemengoak, eta beraz aurten hasi dira gaita, atabala eta txalapartarekin. Urrats bizikia ondia da, egia da, eta erakusten du nola nahi dugun emeki kontserbatorioa hortan, nun musika sabanta den gehienik, erri musika sarraztea bide desberdinetatik. Pascal Lindo ari da txalapartan, eta Baigorriko gaiteroekin egindako partaidetzari esker, Einaut Zaldunbide dultzainan eta Xanaira atabalean. Ikusten dut begionez, hemen sartuik, gauza ofizialetan sartuik, hori ginen beti kurtsuak ematen baten garajan edo beste baten etxean, eta badia untsa da egiturako kaitea eta bizki importanta da ere karrikan entzuten diren instrumentuak entzutea kontserbatorioan ere eta horren ikasketa instituzioan sartzea. Anauztarra 16 urterekin hasi zen gaita ikasten beti bidarten eskutik, eta duela hiruzpalau ekin zion kurtsoak emateari. Nahiko berezitasun ditu instrumentuak irakasteko tenorean. Kasik partitura guziak bai idatzia dira 2 hautsetan. Bada beti gaitero bat ari dena lehen hautsan, beraz gora dena hautsan eta bat bigarrenean. Usu gaitzen dut, eneduriko gaitak oladura bakrik kasik funtzionatzen bien arteko nasketa horrekin. Hortako beti binaka errepikatzen dugu, eta atabalarekin ere formatu tradizionalen osatzeko. Ikasleen erantzun hona azpimarratzen dute kontserbatorioan. Lehen urtearentzat ditugu 7 ikasle gaitan eta sanek bat ditugu 3 atabalean, eta hor bat da
gehienetak bat dira hiru hasi berriak, ez dutunak sekulan gaita ikunki. Batzuk hasia direnak dola 2 urte eta bat dira 2 hemen gure gibelian. Daia iten duna lauzpa 5 urte ari direnak eta karrikan daia atera direnak, beraz, konfirmatu hauak. Beraz, arrera biziki ona okan dugu, egia erran gaita kurtsoetan eta tabal kurtsoetan betea izan da klasia segidan, eta beraz, refusatu ditugu diende batzuk, eta espero dugu heldu den urtean klasi hori handitzea, arrakasta okan baitu aurten. Helburua litzateke, ondoko urteetan Euskal Tradizioen Departamentuan instrumentu gehiago ere sarraraztea. Gaita doinuekin agurtuko dugu gaurko saioa, bihar arte!